Altzaporru da gure oiua. Altzaporru da dantzalakuna. Altzaporru, altzaporru, altzaporru da txapelduna. Kaixo lagunok, zer berri? Animoso ikusten zaituztet, egia esan ez naiz bat ere harritzen. Izan ere, abenturaz eta misterioz beteriko historiak kontatuko dizkitzugu gaur. Gaur, gure mundu magikoa ezagutzeko aukera izango duzue. Baina ez baino lehen, nik oso lagun ditudan 3 adiskide aurkeztu nahi dizkitzuet. Batak aurpegi zuria du eta asmakizunak egiten oso trebea da. Bestea txikia eta petralutsa da. Eta 3. lodikotea eta turuta jotzen du. Nortzu dira? Esan ozenkiago? Arrera egin diguzuen. Benetan zeru eta lurreko bazter guztiak mugitu dituzue, astindu dituzue. Horrelakorik ere, Abera, txibi. Hainbeste ez duk izan, Nahi alduk, benetako horrua entzun. Bai? Zuek ere nahi duzue benetako horrua entzun, hola, karrazi handean. Bai, dieta, azken aldi izan da diaulakorik egiten duena, mirri. Horrauzi nauk! Ziatutik entzuten, txiribitorek dioena ez ziat entzuten. Alla kuidaiz. Zirek entzuten espadu, ez du orkezpenik egiten. Beraz, protagonista bakarra, mirri. Eso, segiten da horrelakoetan. Eskerrik asko. Nire laguntzaile izango ez. Kitxo! Bueno, 3 juergarako gogoz ikusten zaituztet, ez tegit? Mil esker, txiribiton, sendatu nau. Eskerrak txiribitonek sendatu nauen. Ze mirrik eman didan horrekin, ia nire entzumena pikutara bidali du. Ta lastima, zen gaur, egundoko gogua, imundoko irrikia bain daukat kantarako, ixiar. Bai? Zuek aiakui dauskanta ezagutzen alduzue. Jakin ezagutzen dutela, mesedez, uste zenuen bada, Altza ipurdia denok eta iskanbilerako prestatu! Erne beraz, zabaldu ondo begiak eta garbitu belarriak, eta gozatu! Daritzen gara goxokiak aten. Komeriak ditugu hortzatxoak zaintzen. Denak galduta ere eskarak eskatzen. Zein da gure leloa? Burua maituta eskolara buelta. Gure kalbarioak askenik estuta. Baina ezin egon bat beti ozpinduta. Zein da gure leloa?
Jaitu behar dugu ia egunero. Kaboia begietan sartzen zaigu gero. Baina gure negarrik ez inork espero. Zein da gure leloa. Katarroa rapatu muki eta guzti. Doministikua egin taurrekua busti. Edukazioneko gauza ez dirudi. Zein da gure leloa. Zer egiten ari zarete, Apenas galdetzeare, dantzan ari gaitu mote, Txiribiton, xerbi, azúcar! Maraca! Nahikoa, mirrita Txiribiton. Ze maraka eta ze karaka. Txiribiton, non utzi duk ire turuta? Aizak, astinduzak ire buru handi hori, Eta pentsatu non galdu duan ire turuta. Baina, turuta galdu? Turuta galdu? Eta? Eta ez dakik non dagoen? Memeloa dagoa? Mira, Girri, ez adi gaizto izan Txiribitonekin. Txiribiton, ia, pentsatu ondo, ez zuen ba Elbiren rulotean aztuta utziko? Kakusain! Elbiren rulotean zagok! Arki lapurtu dik Txiribitonen turuta! Guazen kuadrilla, bizko! Geldi, mirrita Txiribiton. Esan dizuet ez txorakeriarik egiteko, Txirri, jopelaz! Elefante bat egaxan, begiraxa. Geldi, mirrita Txiribiton, geldi. Agur, benur! Geldi, esan dizuet mirrita Txiribiton, mesedez, etorri hona! Kaixo, Txirri, nora zoaz? Mirrita Txiribiton gelditzera. Gelditzera? Bai, esango dizutera. Txiribitonek bere turuta galdu du. Eta uste du, zeran, Elbiren rulotean galdu duela, baina mirrik dio Kakusainek kendu diola, eta jipoitu nahi du Kakusain. Azken orduan, pentsatu, gure Elbiren rulot berri hori, egundoko triskantza egin dezakete bioiekor. Lasai, Txirri, azken puntako teknologiari esker, hemendik mugitu ere egin gabe ikus dezakegu Elbiren etxean gertatzen dena. Nola? Adi. Barkatu, Lester, hortzak garbitzeko pasta ikusen duzu? Niri ez gegiratu. Nola ez, non dago pasta, Lester? Kakusai! Zure ordua heldu da! Txiribiton, begira sakatea. Kakusain, koldarra lehena! Usaiak salatzen zaitu tripa ustela! Mirri, mesedez, Masokada batez, planetanetatik kanpora bialiko zaitut, edo bestela. Inurri bat erantzera txiki egin dautziko zaitut, oitxe bai! Mirri, mesedez! Zure hilekin, Gervasio Aitona, buruzoilarentzako, peluka egingo dut! Mirri, nahikoa da! Naskuta zabiltza, kontxo! Katxondeo! Ai,
Elbi, zertan zabiltza hor? Kendu mesediz kakusain harrapatu behar dugu eta maltzur horrek. Txiribito honen toruta lapurtu digu. Baina guk ez dugu kakusain ikusi. Eta txiribitoren turuta ere, demontre. Ez dituzu ikusi? Ez. Orduan txiribiton informazio okerra maziguten. Guazen, txiribiton, beste non baiten harrapatuko diagu kalamidade hori! Zer galdetu dirazu lehen elgi? Zer? Zergatik gilari zinen. Bai. Nere, ea ikusi alduzun hortzak garbitzeko pasta. Galdetu bizut. Uste dut mirrik aurkitu doela. Nere, hortetarako pasta. Katxondeo! Apenas. Alarma faltsua. Kakusain ez du harrapatu, Ez du harrapatu, baina horrengoan kakusainek jeoi iukiko dik. Mirri eta txiribiton, zuen buru handioietan zima aurra besterik ez daukazue. Lasai, txirri, lasai, Uk OBB arrexegin dugu, ez da, OBB arrexegin dugu, Kakusainen bila harrapatzea txiribitonen turuta aurkitu nahi genuelako, ez da, Bat ere beldurri gabe, guk beldurra zerren, sautu ere ez dugulako egiten, sautu ere ez. Ez dakiara beldurra zer den, tira Mirri, trumoiak entzuten dituanean, mai azpian izkutatzea izta. Ara, bestea, beldurrik ez duena. Tira, Mirri eta txiribiton. Alditzazue, desagertu eragitzazue zea mailu ridikulo horiek, mesedez, mesedez. Arrazoi duzu, txirri. Maio errekin inor jo ezkiot txikizio galante egin dezakezue. Iziar nire bihotzeko asukleko eskorra. Kusten nahi naiz, hausula bat ere ondo esagutzen, Nik aizialdian, nire denbora librean, ninja dortoken teknikak lantzen ditute, Hoize bai! Olako trabangulak erabiltzeko. Konzentrazioa da beharrezkoa. Konzentrazioa. Begira, Mirri. Konzentrazioa! I ninja baldin baiz, ni zera naiz, Superman. Nintzak barre lasai, Barre! Nik ez duzu urrengoan, kakusain nazkagarri hori topatzen dudanean. Nabizi buru aldian alakarko gazteko eta ero. Sabel aldian eta Zerda txabiltzaren txoraren haiten. Ni hemen guztion babesa prestatzen, lanean, borrokan, eta zuek hemen txoroaren egiten, mesez, Eres niri laguntza esketorri, Haba balore kuadrilla, ikustu izu, Zeba balore kuadrilla? Ai, jaina, nolako burutapena etxan dudan. Ai, nolako burutapena. Noski, Lurrupin, gure adiskidea da. Eta kakusainen, anaia bikia. Ark, jakin behar du, kakusain, non dagoen. Ark izango digu, eta orduan ustekabean kakasain errabatuko dugu, eta orduan... Bruce Lee, goeldi. Begira, orain Lurrupine bila joango gaituk, baina helduta baiz bere bestela Tolosaldeko ospitaleak egundoko negozio egingo ditekirekin. Tira, guazen! Ai, ez dute remediorik, Hemen pulamentu pixka bat jarri dezaken bakarra? Txan magoa da. Txan? Ai, aztu egin zait. Esan dit, Japonian dago. Aste bete pasatzera ara joan da. Eta han izugarrizko pasadizuak izango ditu ziur aski guri kontatzeko. Jakizue, gaur goizean bideokonferentzi bat bidali didala. Ikusi dezagun, ia.
arratzaldeon Euskal Herria, eta arratzaldeon isiar maitia. Kontxo, beitu, tramankulo magikoak hartu, eta munduaren zehar bidaiatuko dut. Bai. Kontxo, gaur, adibidez, Japonen nago. Hoi da, herri zoragarria. Bitu bertako jendia begiak erdi txitan dituzte, eta arrainak gordini jate dituzte. Baina ala ere, jende jatorra. Bai, Jontxo. Ze pozik nago. Bueno, pozik, ez dakit zer esan ez. Gaur goizian, bertako aireportuan maleta galdu diate. Bai, maleta galdu, eta xoxi gabe gelitu nahi, txamponik gabe gelitu naiz. Jontxo, itxoin. Oain dikan txampon bat daukat, txakur handi bat daukat. Eta zera bururatzen zait. Magok badakigu txamponak nola biderkatu, bai. Ikusi nahi alduzute, bai? Bitu, Txampona hartu, poltsikoan sartu, eta beste bat ateratzen dugu. Wow! Ze, errepikatzeko ditu. Txampona hartu, poltsikoan sartu, eta beste bat ateratzen dugu. Guai! Ze trampa. Nola trampa? Laguna, beitu. Adi, egin ez da ondo ikusten, beitu, Hartu, sartu eta sortu. Beitu. Hartu, sartu eta sortu. Errepikatuko dugu? Adi. Hartu, sartu eta sortu. Txinken! Hartu, sartu eta sortu. Hartu, sartu eta sortu. Berriro! Hartu, sartu eta sortu. Hartu, sartu eta sortu. Hartu, sartu eta sortu. Itxoin pixka. Sartu. Bueno, laguna, nik ustez, diru mordoa lortu du lago afaltzeko. Bai, bueno, afaldu eta segitun aireportuan noa. Zeratik munduko magiosoa ezagutuko, zuei erakusteko ondo. Beraz, hurrengo astean ikusiko gara. Agur, maitia! Agur! Arraroa, ez da? Arraroa benetan? Nora joan dira nire adiskideak? Zuek ikusi aldituzue? Ez dituzue ikusi? Kaixo, Lurrupin. Inoiz baino dotoreago ikusten zaitut. Zer? Nork esan du hori? Nik neu, Lurrupin. Esan dauzu ikusten? Zu? Ala zu zara hitz egiten da bilena. Edo, zu izan altzara. Ia, orduan, horko hori izan da. Beno, jakin aldaiteke Norde Montre ari den berriketan. Esan dizu, Lurrupin. Neu izan daiz. Hau gehiegi da, ezin dut jasan, magia beltza. Antzokia mamuz beteta dago, eta mamuak ez zaizki bat ere gustatzen. Ni banoa. Eskerrak aurkitu zaitudan, eskerrak. Zurekin hitzordua nuela ahaztu egintzat. Bosta sola, izi, goazen hemendik beranduegi izan baino lehen. Antzokia mamuz beteta dago. Mamuz beteta? Ez da posible. Bai, mamuak daude. Ulertzen? Ahots batek deitu egin dit, eta Lurrupin! Esan dit, da jakina, hotzikarak eduki ditut. Eta izutu egin zara. Noski. Aizue inork ikusi aldu txiribitonen turuta mesedez? Ez alduzue ikusi? Ez? Barkatu, zure bolsoa zabaldu mesedez? Bai, zabaldu. Zuek altxa zeitezte mesedez, altxa denok, altxa ipurdia. Hemen ez aldago? Ez dago bolsoan? Ez pa, hemen ez dago. Altxa zuek, altxa ipurdia. Hemen ere ez dago. Zuek, hemen aurra magalean. Hor ere ez. Nona banditeke? Zuek, hainbeste beroki arte neukiko duzu akaso barkatu, Motxila, ez dago? Aizue bikote, hemen goran gaude.
Bai, bai. Zer dela eta zalaparta hau? Ixiar, txiribitonen turuta galdu da, eta hementxe gabiltza bila. Egin gezun benetan garrantzitsua da, Ixiar. Aizu, horretarako ez dago horrelako iskamila sortu beharrik, Begira, esango dizut. Ibili gira turutaren bila batean da bestean. Saiatu gira hainbat eta hainbat instrumenturekin. Danborra, bibolina, panderua, nik zerrakize, eta ez dute zer ulertzen. Eta txiribiton, turetari gabe, akabo gure txiribiton, akabo. Lasai, txiribiton denan artean zerbait moldatuko dugu. Trompetarekin saiatu alzarete. Nahi baduzue, nire utziko duzue, eta oso erreza da. Instrumentu polita da, txiribiton. Agian funtzionatu dezake. Proga egin nahi duk? Anima, txiribiton. Lortuko duzuta. Txiribiton, Espainiak onela epini, eta goxo putzekin. Goxo, txiribiton. Txiribiton! Ez diat tutik ere ulertu, baina artista, izmotel, artista. Bertan zarata politia egin duk. Ehitza berriro, saiatu egin. Txiribiton, saiatu zaitez berriro, baina kontu handiz, Nire trompeta izugarri maite dut eta... Txiribiton. Apuskatu egin du. Baina, txiribiton, ze arraio induzu trompetarekin? Absurde, Alena! Nire trompeta puskatu duzu. Astoa, gorila, alakoa. Kendu zaitez nire paretik. Guazen, Guinness liburuan idatzi berdi hau eta idauzkakik birikakik. Absurde, Alena! Txiribiton. Ez dute remediorik, Eta zuk, haze eguna duzuna. Leno mamuek beldurtu zaituzte, orain berriz, dena txikitu dizu, trompeta? Iziar, hobe goizean, oean geratu izan banintz. Aizu, eta pentsatzen jarrita, lehen entzun duzun hori etzen inongo mamua, Zertzen ba? Zer? Ba, Elbiren lagunen bat izango zen. Elbi, bai, noski, txantxetan ari nintzen, Jakingo ez dut, hotz hori Elbiren lagun batena dela, izi, ez nauzu bat ere ondo ezagutzen, Beno, Lurrupin, eta Elbiren lagunen bat baldin bazen, Elbi bera ere inguru hortan izango da, joango algara bere bila. Ia, itxoin pizka bat, ia trompeta honek funtzionatzen duen. Ia. Tieroriran, chimpón, tierolarien. Jaja! Arrapatu zaitut, eltxoa! Ez. Bai, baina gero baken utziko nuzu, ez da? Bale? Hala, ospa. Frantziska eman. Emateko. Frantziska, meze. Frantziska. Hor zaude? Hala, ospakin. Eta zu, Frantziska, mesedez, azken aldia, Gozez nahi. Bai? Gaur adibidez, zenbat aldiz gozaldu duzu? Boz aldiz. Goze nahi. Baina nola gozezea? Lodituko zea. Eta ez zera kabituko zure lorantzian. Zendagia azerduko da. Elbin ezer. Gendu, Frantziska. Bakizu oso txarra dela zuretzako. Eta gainera... A ber, ireki ahoa. Begira, ikusten duzue? Mingaina zikina dauka.
Eta horrek esan nahi du, beteka duzula. Goze naiz elgi. Ez zenuen jango bilarko afaria, ez da? Ez zenuen jango. Frantziska, utzi begiratzen. Aber, zer duzu hemen. Baina, Frantziska, zer demontre dau? Txiribitonena. Txiribitonen galtzerdia oso gozua. Nola gozua, mesedez. Eta ze? Eta, belarri bat. Gozaria. Nola gozaria, baina belarri bat. Norena dau? Erregidorena. Erregidorena? Gozua! Gaitxoa, mesedez. Frantziska, gozen naiz. Ez jarri triste, atoz nerekin. Gozen naiz, elgi. Begira, sorpresa txiki badat zuretzako. Agai. Begira, gaur, festa txiki bat daukagu. Bai, lorategian, etorriko zea? Ez. Baina nola ez, Frantziska? Bai, ez. Baina tulipanak izango dira, krabelinak, lorategian, gai, jun nahi dut. Baina jun baino lehen, apaindu behar dizut. Gai, begira, hemen daukat, hau. Zer da elgi? Hau, hori da, Espainiak margotzekoa. Begira ze polita, Frantziska emateko. Beti gauza berak den du. Baina hori da, Espainiak margotzeko. Begira. Kilinak! Guapa nago? Oso guapa zaude. Txopizka bat, hemen daukat makillai apur bat. Frantziska, ze liraina zaude. Oso. Eta orain, ur txorrostada bat dutxatzeko. Tira. Hori da. Oso lehio! Gehiago? Mesedez. Bueno, botako diot. Ze gustora nagoen elgi. Lokartzen ari naiz. Orain. Bueno, siesta txiki bat egin. Eta ni bitartean apaintzera noa, bale? Sartu. Bizkanaka. Agur, Frantziska. Takatu. Bai, planxeta batuko dizut. Hori da. Zuek gaur, Frantziska, landareari jalea ikusi duzue. Kontu zibili ze dena jaten duetan. Ni bitartean, guapo jarriko naiz, ze gaur lorategian izugarrizko festa daukagu. Agur, Tolosa. Lagunok gogoratu txiribitonen turutaren bila gabiltzala. Inork aurkituko balu mesedez ekarri ona. Eta holako burua usteak eta azteko, bakizu momentu triste honetan zuek baldakizu zer den egokiena. Abestea, abestu egingo dugu. Il mio amore. Zuzen zaude isi. Musika eta bide batez abestea munduan dagoen plazerrik handienetarikoa da. Behin, Zindeiko opera house ospetsuan trompeta kontzertu bat emateko deitu zidaten. Ikaragarrizkoa izan zan, itzela ikusleak etengabe beste bat oiukatzen zuten. Zu? Sydneyko operan izan zara? Bai, hantxe egon nintzen. Baina, egia esan, sarrerako tiketak mozteko gonbidatu ninduten. Beno, ala ere ziur zoragarria izango zela. Bai, noski, ala izan zen. Zoragarria, esperientzia polita. Baina,
nik nahiago dut hemen egon zuekin, eta txirri-mirri eta txiribitonekin kantu dotore bat abestu ahal izango banu, fenomeno! Do, re, mi, fa... Ara nor dugun hemen, bienako aurkantaria! Tira, Mirri, ez adik gaizto izan. Kaixo, Lurrupin, zer berri? Ze berri, xarrak berri. Zegi aldurrupin esote den gehiagia saltzen ari hemen, Seguro niri kompetentzia nahi dela. Ba, egia esan, nik, zuek, gu... Ni, zuek, gu, zer dela eta urduritasun hori, Lurrupin? Txiribiton, hire izketaldiak, onena baino argiagoak eta sakonagoak izaten ditu. Tira, azkenean onartu egin beharko dut. Txiki-txikitatik nire ametsa izan da zuekin abestea. Txirri, nire maisu eta gidaria, zuekin laukotea osatzen utziko aldi da zue. Ze kuadrilla. Ze kontu hontaz. Ba, begira, erabakia da... Kanta esakezu gurekin. Baina! Desafinazio hori txitiena egiten baduzu, kaskarreko galanta emango zut. Eskerrik asko benetan. Ez dut sekula eskaintza huaztuko. Eta ze abestuko duzu, Zer abestuko dugu? Hori ez babolio, nik baneukan pentsatuta ze abestu. Pentsatu du lehenago, pentsatu izan dut, hause abestu behar du, oso polita laga, hause abestu. Zer? Pelas, astu entzait. Horixe ba, aukerak eta honek egin dut. Ai, aztu zait. Eman egurra, mutilak! Ai, astu zait, ze buru txarra dudan dena hasten zait. Ai, aztu zait, ze buru txarra dudan dena azten zait. Ai, erori zait, ai, ze baldarra naizen dena erortzen zait. Ai, erori zait, ai, ze baldarra naizen dena erortzen zait. Zikintu zait, ai, zenarratxan naizen dena zikintzen zait. Ai, zikindu zait, ai, zenarratxa naizen, dena zikintzen zait. Izi, laguntza behar duzu orduan? Ni badakizu, laguntzaile fina naiz eta adiskide aparta. Aurkezle izateko edo zer egiteko presta du, ezta? Beno, edo zer... Prensa arroxeko aldizkari batean esklusibere salduko zunukezuk.
Beno, ondo ordaintzen badute, hor konpon, Mari Anton. Mesedez, lurrupin hori baino gauza garrantzitsuagoak badaude munduan. Adiskidetasuna, barrea, jolasak. Jolasak! Arrazoi duzu, jolas egingo dugu. Pres baldin badaude, datozela jolaskideak. Ongi etorri lagunak! Hementxe beraiek maiota jazten duten bitartean aurkeztuko dizkitzuet. Hemen dituzue, Itziar, Josu, Andres eta Ander. Eta gaurkoan penalti txapelketa egingo dugu. 10 baloi izango dituzte, 30 segundu, eta gehien sartzen dituena garaile. Horrela izango da. Presta altza dute lagunak, txikiak hasiko dira, eta zuerne lurrupin. Ia ba, 1, 2 eta 3! Ia, poliki. Iepa! Beno. Ia, zuzen txio, pixkat. Oso ondo! Ederki, Josu! Ederki! Haupa Itziar! Ongi! Poliki! Andres, pixkat esku dixago, pixkat. Epa! Bazterrean eman du! Epa! Epa! Haupa, Josu! Aber, Itziar? Epa! Tori! Ia. Beno, Itziar! Josu bota du azkena eta gol! Ez, bat geratzen da. Epa! Bueno, bukatu duzu ez da? Txala handi bat beraientzat. Horrek ez dakit baliozun, baina beno. Zatozten nirekin. Lurrupin. 4 betaldeak, 4 betaldeak eta? 3 ataldeak. 3 ataldeak zatozte. Izan ere hemen denak dira garaile. Eta orain, lurrupinek ekarriko dizkitzue oroigarritxo batzuk. Izan ere, bai Itziarrek, Josuk, Anderrek eta Andresek izugarrizko lan polita egin dutelako. Txalo bat ema jozu eta lurrupin ia badatorren. Opariekin. Oso ongi. Balagunok, mil esker etorri zaretelako, gurekin tarte goxoa pasatu duzuelako. Eta orain, denok, poliki, joan egingo gara. Gero arte. Txiribiton, xue. Nik asmatu du sistema berri bat. Txiribitonek, turutarik gabe, hitz egin alizan desan. Badakizu zein den? Neuk asmatu baita, kaltzontzillofonoa. Kaltzontzillo hartu, eta barku batetik betzen nola iten den. Señaleak egin. Sirbitzen, ona. Irri, kartzak kaltzontzilloak horien nire kaltzontzilloak dituk eta... Segurtu txarra duen txirri! Gorditza, bestela, gure lagusiek barrez lertoko dituk eta... Agoixilik, tira, Txiribiton, ire bilari gintuan, begira, opari bat ekarri diagu iretzen. Txiribiton, iretzako bereziki prestatu diagu. Sorpresa. Zabaldu, Txiribiton. Kilo terdiko txuleta zeu. Ez adi gaiztoa izan. Tira, zabaldu, Txiribiton. Ara, goixo. Zurita berria, Txiribiton! Mintzadi berriro gure buruxaria, eta batez ere gure buru handia. Eta, Mirri, jozak berriro, Txiribiton. Txiribiton, te, baina ilusioakin jozak, motel behar bezala, ilusioakin, sasoiakin, gogotsu. Lagunok,
Ez dut turutarik behar. Ez duela turutari behar dio. Zerekin hitz egin gordu duan. Oxe, nola hitz egingo du orduan hemendik aurrera. Ipurdi ez? Hortan Ez abila da. dudala turutarik behar, Kontxo. Non sartu nahi Zuek lortu zarete. Zer egiten dundik hemen? Mirri! Eta hote zire noiz de montre, jango dugu patata tortilla. Nik ere jango dikek patata tortilla gozoa, Mirri. Txiribitonek hitz egin du! Eso txiribitanek hitz egin du. Jo, penas, lehendakari izan bazagu. Europar Batasuneko presidenteari. Jorbus! Samarri, txiribitan, bizketan. Txiribiton! Argitu gure bidea, txiribiton handia! Patata tortillarik ez badago, ekarri porru salda. Rup! Patata tortillaren ordez porro salda. Hau ez gure txiribiton. Txiribitonek etzakik hitz egiten. Agian Mirrik arrazoia du, Txiribitonek ezin du badakit. Azterketa psikotekniko bat egite izango litzateke honena. Gure lagunari, azterketa psikoteknikoa egingo dio. Horixe, azterketa piroteknikoa egingo zio. Tira. Konforme hau, Txiribiton? Bai? Zer? Ideia. Bai? Bera ados dago, beraz... Nik hitzak esango ditut, eta ikirantzu beharko didak kontrako esan hori duten hitzak botatzen. Konforme? Primeran. Bizie, lehen da biziko hitza. Zuria! Beltza. Penas. Potoloa. Argana. Inusentea. Biurria. Azkarra. Mirri. Babalorea. Artaburua. Nien hau, artaburua, Ik lehenago ere babalore deitu dio berari, beraz? Merezi ere. Hau zaila izango da. Atmosfera. Litosfera. Zerbait zaila bilatu behar dago hemen. Tximino klasea raro bat baita. Australopitekusa. Ibai, Tximino. Tximino, zuzu. Tximino galan. Ni tximinoa, altzai horti babalorea, ez da ikusiko duk, norden sugarra murdiko piztia. Ni tximinoa. Katramilaren badagola esango nuke nik, Beste gauza bat ingo dugu. Mirri. Txiribiton, oso ondo ariaiz, beretan ondo ariaiz, Baina orain 3 aldiz segidan esango duk artxila murtxila, ea. Artila murtxila. Artila murtxila. Artila murtxila. Eta orain segidan esango duk aupa Vicente batzuk jeiki eta besteak tente. Aupa Vicente, batzuk jarrita eta besteak tente. Txiribidon, altxadi hortik espalin badu nire zapaten puntan zorrotza probatu nahi. Tira, jeiki. Txiribiton. Jeiki. Txoin. Hau zabaldu egiten da. Zer esaten nizuen nik, Elbi! Traidore. Ziria sartu nahi ziguten bi hauek, Ramposo zikina. Noskondia! Mira! Zen aspila dau. Egon zaitezte geldik, Naspila tortilla. Geldi gaude. Bueno, Txiribiton, badakit egin duzuna oso asmo honez egin duzula. Baina, ganberra xamar portatu zara gero, Zer?
Turuta? Baina, zuek? Nork atera du turuta? Turuta? Ez dakit? Non? Ea, bilatu ondo non dagoen, ea? Gura ez da, Non da turuta? Ai, zelekuen azpian atera goen den. Kaixo lagunok, hemen nauzue berriro. Ta gaina bi notizirekin. Bata ona eta bestia ezain ona. Ona notiziona zein dan? Nere maleta asaldu dala, Jontxo. Eta txarra, notizi txarra. Batertan, maleta barrun. Txiribitonen bozina aurkitu dut. Bai, maleta prestatzerakoan nahi gabian barrun sartu du. Eta Jontxo, oain, bozina zari neuk, Japonen aurkitzen gara, baina Txiribiton lasai urrengo hastian emango izut. Adoz! Eta bitartean, hor konpon Txiribiton. Eta Euskal Herria, sayonara baby! Horren arte, agur, ozion pinzan! Agur! Ikusi duzu Txiribiton, gure mundu magikoko histori guztiek dute bukaera polita. Eta, Altzapurru, ni jakin nahiko nuke, datorren asteko historio eder eta politak nondik nora kontatuko ditugun? Ara, datorren astean pasauren izango gara lagunok. Aizue, babitartean, ikeragarri ondo pasa ezazuela, eta ordura arte, ongi izan! Altzapurru da gure oiua, Altzapurru da dantza lankuna. Altzaporru da txapelduna.